denok hasten dugu urte berria asmo politekin. Kirola egin, ingeleseko eskolak hartu edo musika tresna bat jotzen ikasi. Gaur aurkeztuko dugun aplikazioak azken horretan lagunduko digu. Practice Your Music izena du eta zure musika tresna alegiazko orkestra batekin jotzeko aukera ematen du. Asier Erzilarekin nago eta ikusten duzuen bezala trikitixa jotzen ari da karaoke instrumental moduko batean. Egin duena da lehenik eta behin aplikazioa Windows Storetik deskargatu eta ondoren bere instrumentua ordenagailuaren soinu txartelera konektatu. Katalogoan eskuragarri dauden 50 piezaren artean aukeratu dezakezu zure tresnaren eta mailaren arabera. Pantailan musikari profesionalek osatutako banda batek jotzen du pieza hori eta zuk instrumentu bakoitzaren volumena kontrolatu dezakezu. Adibidez, txeloa isilarazi dezakezu zure entzun dadin edo alderantziz volumena igo zure tresnaren melodia hobeto entzuteko. Bertsio berrian zeure burua webkamarekin grabatu dezakezu taldearen parte izateko. Practice Your Music Bilbon garatutako aplikazio bat da eta doakoa da. Web plataforman zein Windows 8 azkenengo bertsioan funtzionatzen du.